Ikas dezagun ingelesezko alfabetoa. Wow! A. Ambulancia. Okay. B. Batmóvil. C. Cabrioleta. D. Drifteatzeko skoterra. E. Ondea máquina. F. Forklifta. Yeah! G. Golf autoa. Yay! T. Zaldi eta gurdi. I. Izozki kamioia. Zuk nahi duzu? G. Jet ski. Yeah! K. Kayak. L. Kamioia. Motorra. Yeah! Egunkariak eramateko orgatila. Offroad ibilgailua.
autoa. Zu gelditu. Quad motoa. Roller coaster. Scooter. Erosketa gurdi. Oh, hemen zaude. Tractorea. Unicornio autoa. Albaitari mugikorra. Wow! Wow! Escorga. Zez, eguberriko lera. Zer dago barruan? Bai, hau zen faltan zegoena. Goizegi da gabonetarako. Belaontzia. Bromatan ari zara. Benetako belaontzia espero nuen. Trena. Hau da azkena, irekiko dugu. Bai. Alfabeto kamioia. Bat, bi, hiru, lau, bost. Zer da hau urakana Alex bizkor ezkutatu nire etxean.
Zer nahaztea? Ai ama, zenbakiak eta pilotak barreiatu dira. Orduan, zer egingo dugu orain? Ezertxo ere ez, aurkituko ditugu. Pilotak urdinak prest daude. Pilotak horiak ere bildu dira. Pilotak gorriak etxean daude. Aita, hori mundiala izan da. Bai, oso ona. Urrengoa morea da. Ara, zenbaki bat. Alex, begira fruituak agian zenbaki bat dago azpian. Begiratu dezagun. Ez. Banana. Hori. Pitaya. Mahatsa. Sagarra. Thank you. Ara, bi zenbakia. Ikaragarria, beste digitu bat aurkitu dugu. Primeran. Ostia, Alex, hauek globoak dira, zenbat dauden zenbatu dezagun. Bat, bi, hiru, lau, bosgarren. Zost, barruan, zer dagoen ikusi dezagun. Baietz. Ostia, urrengoa prestaude. Hiru, bi bat. Baietz. Gorriarena. Baietz. Itxaron. Saiatu nahi duzu. Bai. Kontuz, ibili. Oa. Ostia, begira Alex. Zenbakia hiru. Falta diren digitu gutxi batzuk besterik ez dira gelditzen. Baietz. Ez dugu zenbakia inon aurkituko. Kontu handiz begiratu behar du. Alek, aurkitu dut. Baina hortik atera behar duzu. Lau, primeran. Digitu guztiak jaso ditugu. Baietz. Zenbaki gehiago falta zaizkigu oraindik. Alex, sorpresa bat daukat zuretzat. Hainbeste forma.
edo zer egingo dut forma guztiak izendatuko dizkidan pertsonarentzat. Non joan dira forma guztiak. Aurkitu behar ditugu. Goazen bilatzera. Bai, egin dezagun. Egin dezagun. Maleta hauek begiratu behar ditu. Hau alfabetoa da. Txa, B eta Z. Ez dago formarik hemen. Ikaragarria. Marshmallowez beteta dago. Ez da osasungarria. Wow, ze polita. Zirkulua. Karratu bat da. Ez dago formarik hemen ere. Wow, bilatu dezagun forma. Bai, aurkitu dut forma. Angelu zuzen bat da. Uste dut hau forma bat bilatzeko leku bat dela. Uste dut zerbait eskutatuta dagoela hemen. Begira dezagun. Zer? Bilatu dezagun beste zerbait. Zikina, bota ez ezazu. Zer gertatzen zaio kubo honi? Ziur aski, ez dago formarik kubo honetan. Begira dezagun beste bat. Bilatu dezagun forma txiki bat kubo hauetan. Non dago? Lortu dut. Karratu bat da. Bilatu dezagun forma. Goazen. Ez dago formarik hemen. Joan gaitezen hurrengora. Ez dut formarik ikusten. Bi geratzen dira. Ez dago formarik hemen. Begira dezagun azkena. Uste dut zerbait ikusten dudala. Aurkitu dut. Triangelu bat da. Zer egin behar dut hemen? Agian. Beraz, ondo egin aldut zerbait. Iban, hau pilotentzako leku bat da, ez zuretzat. Noski, itxaron, entzun alduzua hotzori. Okay. Agian pilotak barrura sartu eta kolorea parekatu behar dut, beraz, saiatu gaitezen. Saiakera lehen. Bai, lortu dut. Bigarren pilota.
azkena urdina da. Lortu dut. Itxaron, baina non dago nire forma? Saiatu aurkitzen. Ja. Non bilatu? Benetan, hemen bola asko daude. Nola aurkitu behar dut forma txiki hau? Oh, zerbait dago. Aurkitu dut. Zirkulu forma da. Non zaude eskutuan. Lemem, helburua ikusten dut. Ez alduzu sinesten. Nola sartu da bihotz forma hau ona. Edozein modutan, lortu behar dut. Ez da hain erraza, baina lortu behar dut. Maria, zoaz? Ez da bihotz forma. Ikaragarria. Lortu dut. Eta azkena bihotz forma. Ados, Iban, prest al zaude nire desioa egia bihurtzeko. Ongi da, saia zaitez, izendatu forma guztiak. Bihotzak, iruki, karratu, lauki zuzen, zirkulu. Oso ondo, zein da zure desioa? Nahi dut nire etxerako lan guztiak egin ditzasun hilabete osoan. Zer? Venus. Marte, Lurra, Neptuno. Bai, goazen. Eguzkia gure eguzki sistemaren erdigunea da. Eguzkiaren energiaren gabe, ezin izango genuke bizi. Lagunak, ba aldakizue zergatik planetak eguzkiaren inguruan biratzen duten. Ez, azalduko aldiguzu, mesedez? Noski, planetak eguzkiaren inguruan biratzen duten arrazoi nagusia eguzkiaren gravitateak. Haiek beren orbitetan mantentzen dituelako da eguzkiak. Planetetan gravitazio indarrik ez balu. Beren ohiko bidetik aldentzen hasiko lirateke eta beste gorputz geodesiko batzuekin talka egingo lukete. Zuntzipenera eramanez. Horrela. Lagunok, gaur eguzki sistemari eta planetei buruz gehiago jakin nahi alduzue. Ikerketa batzuk egin ditut eta zerbait interesgarria prestatu dut zuei. Eguzki sisteman 8 planeta daude. Merkurio, Venus, Lurra, Marte. Jupiter, Saturno, Uranus eta Neptuno. Han dauden planetetara iristea zaila zaitezkete. Gravitatea da zure oinak lurrean sendo jartzen dituen indarra. Horregatik, pertsona arrunt batek 0,5 metro inguru bakarrik egin dezake salto. Ea beste planetetan zenbat gora salto egin dezakezun ikusten dugu. Interesgarria dirudi. Iepa, Dasha. Besterik gabe Saturnon eta Neptunon egin dezakezun bezain beste egin duzu salto. Jupiter, planeta honek ez du azal solidorik, beraz ez du zentzurik bertan saltatzea. Baina nahi baduzu, 0,2 metro egin dezakezu salto. Ilargira salto egin eta itzuli nahi dut. Iaia. Iban, salto egin dezakezu. Bai, noski.
Lagunok, mini planetekin erronka anitz bat jolas dezagun. Oso ondo. Egin dezagun. Let's go! Let's go! Wow! Woo-hoo-hoo! Excellent! Wow! Eguzki sistemari eta planetei buruzko galderak egingo dizkizuet. Zuzena erantzun behar duzue. Galderak zuzen erantzuten ez badituzue, zuen planetako zinta moztu beharko duzue. 10 segundo dituzue galdera bati erantzuteko. Dena argi dago. Bai, noski. Lehenengo nor izango den jakiteko prest zaudete? Arria, horria, guraizeak jolasekin erabakiko dugu. Arria, horria, guraizeak tiro. Ni naiz lehenengoa. Zenbat planeta daude eguzki sisteman? Eguzki sisteman 8 planeta daude. Ondo, zuzena! Zein planeta dago eguzkitik gertuen? Merkurio. Oso ondo, Steffi! Zein planeta dago eguzkitik urrunen? Oops. No way. Neptuno. Zein galaxitan dago kokatuta eguzki sistema? Zerbait esneari buruz. Badakit esne bidea. Bai, esne bidea galaxia. Orain, izendatu planetak haien ordenean. Lehenik Lurra, ondoren Merkurio, gero Artizarra, gero Marte, ondoren Jupiter, gero Saturno, gero Uranus eta azkenik Neptuno. Oso ondo, Maria. Baina lehenik Merkurio dator, ondoren Artizarra, gero Lurra, ondoren Marte, gero Jupiter, gero Saturno, gero Uranus eta azkenik Neptuno. Zein planeta da gure eguzki sistemako beroena? Merkurio. Merkurio eguzkitik Artizar baino hurbilago dagoen arren, Artizar da gure eguzki sistemako beroena. Orain zein planeta da azkarrena? Agian Marte oso gorria da. Agian hain azkar mugitzen delako. Zoritxarrez, ez, Merkurio. Planeta honek gure eguzki sistemako urterik motzena du, 98 egun, eta azkarrentzat jotzen da. No way. Bai. Orain planeten tamainen arteko aldea pilotetan erakutsi nahi dizuet. Merkurio bola arrosa bat da. Artizarra teniseko pilota bat da. Lurra beisbol pilota bat da. Marte golf pilota bat da. Excellent! Jupiter saskibaloi bat da. Oh, yes! Saturno futbol pilota bat da. Let's go! Uranus futbol pilota bat da. Wow. Neptuno voleibol pilota bat da. Eta eguzki sistemako planeta txikiena. Merkurio. Eta planetarik handiena. Jupiter. Informazio guztia oso ondo menperatu duzue. Oso ondo. Gaur eguzki sistemari eta planetei buruzko informazio interesgarri ugari ikasi dugu. Prest zaudete zuen koeteak espaziora jaurtitzeko.
Aizu, Alice. Kaixo Maria, kaixo Alex. Kaixo, Maria. Kaixo, Alex. Egun on, haurrak. Egunon, irakasle. Gaur, handi, ertain eta txiki erronka dugu. Baietz! Zoriona, Urra. Eta lanik onenen emaitzengatik pegatinak jasoko dituzue. Zein tamaina nahi duzue? Edozein tamaina, baina ez handia. edozein tamaina, baina ez erdaina. Edozein tamaina, baina ez txikia. Hautatu dezagun horri bat eta ikus dezagun zein tamaina egokitzen zaizuen. Zorte on! Txikia, ez berriro. Erdaina, benetan. Handia, berriro, Ez kezkatu aurra. Tamaina bakoitza onena da bere momentuan. nahiko polita. Ados, lagunak, zuen koadernoen tamaina neurtu beharko duzue. Eta zuen emaitzak abako batean gehitu. Baina kontuan izan, denbora muga duzue. Goazen. Ongi da, saiatu gaitezen. Lau, bost, 6. Outz. Bat, bi, hiru, 4. Bat, bi, hiru, 4, bost, 6. Azkar, Alex, ezin dugu galdu. Bat, 2. 6, 7, 8, 9. Irakasle, bukatu dut. Denbora amaitu da. Oso ondo, Maria. Pegatina erronka. Eta irabazi dut, ni naiz onena. Ez izan triste, badira zeregin interesgarriagoak etortzeko. Wow. Interesgarria. Orain, zientzia zereginaren garaia da. Baietz? Hau handiegia da, gelatina gehiegi dago. Ezin dut jarraitu. Azkar. Ia bukatzen ari naiz. Irakasle, bukatu dut. Oso ondo, Alex, Ia amaituta neukan. Pegatina bat lortu dut. Wow. zereginak zure irudia ezabatzea eta zurea marraztea da. Erlojua martxan da. Ufa, ezin dut hau ezabatu. Nire ezabagoma txikiegia da. Denbora igarotzen ari da. Hori oso erraza izan da. Irakasle, bukatu du. Ongi da, lagunak denbora amaitu da, oso azkar ibili zara, Alice. Eskerrik asko.
Prest nago, baita ere. Uste dut amaitu dudala. Ba, azkarrena izan dena da. Alice, Ederra. zorionak. Eskerrik asko. Lan bikaina. Wow! Wow! Azkeneko lan gehigarria arte proiektua egitea izango litzateke. Itxaron zer. Zer? Badakit zer egin behar dudan. Denok, zatozte nire mahaira. Elkarrekin lan egin dezagun proiektu bat egiteko. Ideia bikaina. Irabazten dituzue pegatinak. Oh, eskerrik asko. Badakit gehitu dezagun magia pixka bat. Denbora amaitu da. Wow, oso ondo atera da. Badakit. Tada. Tada. Bikain. Denok, lortzen dituzue nota altuenak. Ederra. Klasea amaitu da. Orain denok libre zaudete. Agur, irakasle. Ez dago obiektu onik edo txarrik, eta edonork obiektu tamaina edozein izan da ere, elkarrekin lan eginez, haurrek edozein zailtasun gainditu dezakete.